Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Angel Errorekin poesiaren munduan murgilduko gara. Ongi etorri, Angel? Bai, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi, oso ongi. Pozik, bai. Pozik? Nervioso ez? Lasaia ikusten. Ez, kanpotik behintzat ez zain nabaritzen gehiegi. Perfecto. Aurrudiruitasuna, hori abantaila da. Eta barrutik? Bueno, askotan hori errezital bat edo jende aurrean hitz egin behar izaten dudanean, jendeak esaten dit oso lasai ikusten nauela. Hori da. Nik ez dut horrela bizitzen, baina ja ikasi dut, edo behintzat hori, ikasi dut kanpotik ez hitzaidala nabaritzen. Disimulatzera, ez? Orduan, bueno. Behar bada hori, mekanismoa, gorputzaldia oso mantxokoa naizelako, ez? Pakidermikoa, eta alde horretatik hori, lasai antzaian edo nabil. Marabila. Eta esan duzu errezitalak, orduan, beraz, poesia da zure arloa edo, ez? Bai, pista gehiagi eman dut. Konta iguzu pixka bat, nola definitzen zara pixka bat artearen munduan, edo, zure buruan nola definitzen duzu? Bai, bueno, nik neure jarduna artearen mundukoa da, baina, bueno, nik ez dut neure bizitza oso artista ikusten, ez? Bale. Berez, nik hori poesia idatzi izan dut, hori oso gaztea nintzenetik, eta horretan jarraitu dut, eta ez naiz hortik gehiegi apartatu. Bale. Bueno, bai, apartatu nahi, ze poesiatik gero hori bestelako gauzak idaztera, eta kasi modu profesional batean ez itzulpenak eginez, edo berriako zutabeak, eta ez hortik heldu zait guztia. Beraz, gaztetik izan duzu, txikitatik izan zenuela horrelako grina poesian edo murgiltzeko, ez? Edo arlo hori esploratzeko. Nola izan zen? Etxean asko irakurtzen zen poesia, edo izan zen zure gauza? Ez, bueno, ez zen gehiagitz irakurtzen, baina, bueno, ez zegoen debekatua ere. Bale. Bueno, irakurtzen zen, hori, ez gehiagi, ez gutxiegi, ez zegoen gaizki ikusia irakurtzea, ez? Ni zaletua nintzen irakurtzen, gaztelaniaz gainea, ni hori hasi nintzelako gaztelaniaz irakurtzen batez erdalduna nintzelako garai horretan, ez? Gerora torri zen euskara ikastearena, 17 urtetik aurrera, bai. Eta, poesia, hori, hasieran literatur klaseetan, lenguaje eta horrelakoetan, nire uste zen aldere erakargarriena, ez? Beste batzuei gustatuko zaie beste gauza batzu. Sintaxia edo? Sintaxia, edo gizarte zientziak, matematikak ez dute askok nahiago izango dutenik, bueno, kirol, soinketa eta bai. Baina, ni iruditzen zitzaidan, hori parte dibertigarrena zen, ez? Errimekin eta gauza horiek, ez? Eta batzutan hori mezuarekin, eta ez? Deszifratu beharreko mezutxoak zeuden, ez? Bueno, ez dakit, nik suertea izan nuen, eta zan dut irakaslekin, eta zaletu nintzen. Eta, klaro, gero, hori zer gertatzen den, saiatzen zara zu zerbait ere egiten, eta aldi berean, euskal poeta baldin banaiz da, besteak beste, horretan nenbilela edo burua hor neukala hasi nintzelako euskara ikasten, ez? Eta, ni ustez, hori, poesiak badu zerbait pedagogikotik ere. Esan nahi dut, azkenian, ez dakit, euskararekin hasi den batek, edo nor, ez du bere burua ikusten novela luze bat idazten, ez? Definitivamente, pausu, ez? Ez ditu tresnak, ez du denborarik, ez du, ez dakit zer. Bildurrak baita ere batzuetan, ez? Nik ez gote ditut Euskaldun berri asko, ez? Eta beti gote beldur hori, ez? Eske Euskaldun berria naiz eta ez naiz ausartzen edo elkarrezketetan eta, ez? Beti dute... Bai, nire lotxatia naiz eta nuen ere jende asko praktikatzeko, baina, bueno, hiru lerroko testutxo bat idaz dezakezu, naiz eta inori ez erakusteko gero, eta konturatzen zara, hori, oso poesiak horri dauka, ez oso hitz gutxikin asko esan nahi izaten du.
Eta, bueno, baliabideak ez, eskuratzen zoazen inean, pues hori, horrela... Igual, konfiantza ere hartzen duzu, ez? Baita ere, eta irakurtzen duzu eta esaten duzu, bueno, ez da hain txarra, behar bada hori hasierako poema horiek oso txarrak izango ziren berez, ez, ni naiz, zu, edo horrelako burutazio tonto bat erabiliko nuen, baina, horrekin, ez? Praktikak ematen dizu baita ere, ez? Konturatuko zaren ez, naiz oso modu artistikoan definitzen ari poesia niretzat, baina, bueno, hortaz aparte, pedagogia eta didaktismoaz aparte, ez, poesiaren muina beti da zerbait, ez, hola, definitu ezin daitekena, eta... Bai, emozioekin lotura duena, ez, edo bakoitzaren interpretazioarekin, edo imaginarioarekin baita ere, ez? Bai, eta dakin nola esan, bakarrik modu horretan adiraz daitezken gauzak, ez, agertzen duzu artearen definizioa neurri batean hori da, ez? Ez, musika ezin duzu hitzez adierazi edo esplikatu, ez? Dantzak ere, ez? Bai, sentitu egiten dira, ez, askotan, ez? Eta poesiak ere, pues hori, ez? Funtsean, naiz eta hitzekin eta batzutan argudioekin erabilita edo eraikita egon, ez? Hor, barne-barnean badago, ora, zerbait hola. Bai, esentzia ez, dela zaila ez dakit hitzekin edo modu razionalago batean edo definitzen, ez? Bai. Baina bai igual, zure kasuan, bai igual izan zela, hori momentu horretan euskara ikasketa horiek eta poesian murgiltze hori uztartu zirenez, ez? Pues, zu igual hori modu, ez dakit, ikasketa modu pedagogikoki edo hartu zenuen, baina gero. Bai, eta gero hizkuntzen arteko ezberdintasuna, nire ustez, horrek errasten du, nola esaten dudan, poesian aritu nahi baduzu azkenean ikasi behar duzu ez dela hizketa normal bat, ez? Claro, hori da, ez? Ez dela egunerokotasunean erabiltzen duzun hori, bai, tresna hori, hizkuntza. Eta nik susmo daukat, erderaz idatzi izan banu, edo erderaz idazten nuen nian, ez? Lotu eginengoen, ez, berez dakidan hizkuntza horri, ez? Eta batzutan zailtasun bat, errima esaterako da zailtasun bat, ez? Eure buruari erronka moduan jartzen diozu, gauzak errimatu behar dutela, ez? Naiz eta orain baliabide neko zarkitua izan, ez? Baina, bueno, da hori traba bat jarri zure buruari, ez? Hori, iritsi behar den gauza arraro hori iriz dadin, ez? Bai, erronka moduan edo? Bai, bueno, edo zailtasun bat jarri, ez dakitze bazegoen txillida uste dut zela, esaten zuela, hasieran hasi zenean margozten eta pintzatzen, ez? Batez ere hori uste dut margoarekin hasi zelako berak, erraztasun gehiegi zuelakoan hasi zela, hasi zela beste ezker eskua erabiltzen, bere buruaren kontra bezala joateko edo, abeste gertzen. Eta margotzeko ez hain erraz, ez? Esfortzu bat eginarazteko, eta bai, batzutan gauza interesgarria sortzatzen direla zentzu horretan, ez? Bai, nik ere entzuna daukat, zuzendari batek, beti esaten du ez, badagoela holtza gainean deseroso dagoen aktore bat oso interesgarria dela, ez? Ze oso eroso dagoenean, hori, ez dakit, plano batean dago, ez? Baina deseroso dagoenean eta ari denean bere buruaren kontra egiten aurrera eramateko bere papera edo bere rola, ez? Horrek ere interesa duela, ze ematen dizkio beste dimentsio batzuk edo pertsonaiari. Bai, eta segunik hori frekuentzia kontu bat izango da, ze erne baldin bazaude, ez? Hori erne eta zentzumen guztiak piztuta, errazagoa da, ez? Inspirazio momentu bat irits dakizugula, edo ez dakit filosofi gehiagi ote den hau. Ez, baina egia da, zailtasun bat baldin baduzu, behar dituzu zentzu guztiak a full, ez? Ezin duzu beste zertan pentsatu. Orduan, hori da. Eta horregatik nik askotan pentsatu dut, ez? Gaztelaniaz idatzi izan banu, ez dakitze izango zen, behar bada nekatuko nintzen, edo geldituko nintzen, ez?
eskola garaiko poeta hoien imitatzaile txar bat bezala, ez? Baina zerotik konstruitu behar izan dudanez, ez? Zer esan nahi nuen eta nola, eta ez dakit, da, behar bada nire buruari kontatu diodan pelikula txar bat. Ez, bueno, segurazki ez zure bizipenak dira, beraz, zu jakingo duzu, nondik datorren zure prozesua, ez? Bakoitzak duen prozesua, eta bai. Eta horitzen zara, hor gaztetan, hori literatura klaseetan edo irakurritako poemaren bat edo izan zela zuretak, ez dakit, markatu zizun zerbait edo? Ba, ez nuke jakingo. Egia da buruz edo, ez? Orain bai, gogatu naiz, EGB garai horretako naizelako ni, genuela irakasle bat, ostiralero, klaseko guztiei ikasarazten zigula olerki bat, denok ikasi behar genuen buruz, poema labur bat, eta hori, galdetzen zigun ez denoi, baina 3 edo 5, eta hori, hausaz ez bazenekien, hori, puntu txar bat eramaten zenuen, eta baldin bazenekien, ongi, eta behira, enuen hori gogoan, galdetu didazun arte, baina pentsatzen dut, buruz ikastearen kontu hori, ez? Berak segurunik egingo zuen, hori zerbait egiteagatik, ostiral arratsalde... Horietan ez dugula kontzentrazioa guztiz eta... Ostiral arratsaldetan izaten zela. Bai, momentu hori da. Zerbait ligeroago bezala, baina, karo, berarentzat izango zen, irakasle horrentzat izango zen zerbait harina, ze... Gainentzeko entzat. Geunden nervioso, ze, barregarri gelditzeko aukera asko zegoen, ez bakarrik, ez baldin bat zenekien, baizik eta bakarrik ez, jende aurrean, ez, ikaskiden aurrean, ahoz goraz errezitatu beharragatik. Eta, klaro, aurreko egunean ikasi behar genuelako buruz, ez, eta ni gogoan daukat ikasteko modu bezala amari ikasia, berak sugeritu zidalako, izaten zela eskuz kopiatzea, ez, hainbat alditan. Momentu horretan behar bada nik enuen oso modu alai moduan bizitzen, baizik eta kasi zigor bat bezala, ez, ikasi behar genuen, eta baina zerbait geldituko zitzaigun. Eta egia da, tarteka, ez, hizketan edo despistatuan baldin bazaude, ez, datorkizu halako berso bat, ez dakizuna nora, nondik eta azten zara, eta nori nazen, zerbait geldituko zen hor. Seguro. Galdu da. Bai. Eta gainera, igual, esaten duzuna, ez, gero idazten dugunean, ez, ikasi behar ditugunean gauzak idazterakoan, baita ere, ze batzutan buruan ditugunean, igual ez diegu hainbeste buelta baten, baina hitz bat idatzi behar duzunean, denbora gehiago baten dizu hitz horren esanahia edo, ez, barberatzeko, ulertzeko. Oso pedagogiko gabiltza, ez dut horretan asko pentsatu, baina, azkenean begitik ere sartzen zaizu, ez, eta ez dakit. Interesgarria, bai. Eta holtza gaine hori, ez, gauza bat da, ez, poesia gustatzea, poesia idaztea zure kabuz, ez, baina gero hori, jende aurrean ja errezitatzea, hori beste pauso bat da, ez? Badago jende asko idazten duena, baina gero ez duena errezitatzen. Ez, hori baitere bada esateko modua, eta, ez? Bai, klaro, lotxaren kontra jokatu behar duzu, gero errezitatzea, nik hori, hau itorpen moduan, batzutan pentsatu izan dut, jende aurrean, poeta zarela esaten duzunean, jendea irudikatzen zaitula poema bat irakurtzen jende aurrean, horrela ikusi eta ezagutu ditu poetak. Jendeak ez ditu poeta gehiagi ezagutzen, baina... Baina imaginarioan hori dago, ez? Errezitaldi bat, eta ez dakitze, eta ni konturatuta nago oso errezitatzaileen txarra naizela, oso gaizki irakurtzen dudala, trabatzen nahi, neure poemak ez dakizkit buruz, badaude beste poeta batzuk nik ezagutzen ditudanak, ez, hori, ondoan tokatu izan bazait berarekin egotea eta ikusten dudanean, ez, begiak itxita eta hasten dena bereak errezitatzen, nik ditzen, begira, ze talentua daukan honek. Eta batez, ez dakit nola esan hau, baina bi momentu bezala, balira bezala, ez? Edo autojustifikazio hori, ni oso txarra naizenez alderdi horretan, behar bada ez da beharrezkoa ongi errezitatzea poeta hona izateko, nahiz eta jendeari hala iruditu, ez?
gehiago hobetu iristen zaizu ongi egindako gauza bat, ongi irakurritako gauza bat, ez? Bere azentu eta bere marka eta zera guztiekin. Eta neurri batean, segurona, bi gauza oso ezberdinak dira, ez? Hau, genero hau nola jasotzen duzun, ez? Jasotzen baduzu zaletuta bazaude eta irakurrita zehatzen baduzu, edo belarritaik. Claro, sartzen baina bazaitu, bai, definitiboki, bai. Eta, adibidez, pentsatu alduzu noizbait, ea nola jendeak interpretatuko dituen zure poemak, ez? Kuriositate hori pizten zaizu. Ze azkenean zuk idazten duzu modu batean, ez? Eta baina, karo, poema bat esaten duzuna, ez da oso gauza literala normalean, ez? Eta oso irekia dago, zu zaude momentu eta egoerarekin, ez? Guzti hori hor jartzeko eta, gero, gauza gata, ez? Igual, poema bat irakurri hemen eta hemendik 5 urtetara ez da berdina, ez? Bai. Orduan, kuriositate hori pizten zaizu. Bai, bueno, idatzitakoan batzutan baita ere, ez? Nik badut poema bat edo beste non galdetzen dut edo irudikatzen dut irakurle bat hori irakurrita, ez? Bale. Alegia, nik jakin mina hori badaukat, baina da gauza bat azkenean inoiz ez duzuna jakingo, Claro, ez, definitivamente. Jakin dezakezu, hori, erzitatzen ari zarenean jendearen erreakzioak, ez? Baina ez da poemaren aurreko erantzun bat, da zure jarreraren aurrean, musika eraman duzun, ez? Bai, kontekstuak ere egiten du eragina, ez? Ze erakargarria zaren ere, ez? Edo ze maitagarri zaren, nik pensatzen dut, ez? Asko zartu eta aguretxo bat maitagarria eginda egongo naizenean, ez? Jendeak izango, begira ze ondo, ez zenbat sari, ez? Mereziko dituz, baina orain adin txarro honetan egonda. Adin txarra duzula uste duzu? Bueno, ez dakit, ez. Nonbaiten aitortu dudanez hemen ere esan dezaket, azken poema liburu hau, atera dudan azken hau, tentatuta egon nintzen poeta gaztea deitzeko. Bale. Bai, bueno, jolas bat zen edo, ez dakit, burutazio bat zen, ez? Azken momentuan pentsatu eta zergatik ez dut deitzen poeta gaztea. Enaizelako poeta gaztea, baina neurri batean iruditzen zaidalako, eta gainera denbora asko pasatu da publikatu nuen aurreko poema liburutik ona. Alegia, ez, jendeak nitaz izan duen azken irudia poeta bezala izan da, bai, Angel Erro, poeta gazte hori, ja, ez? Eta gaztetasunak eta poesia beti egon dia lotuta neurri batean, ez? Idaz garai batean behintzat orain gutxio esango nuke, baina garai batean jendeak hasten zen poesian eta gero, ez, poema liburu bat argitaratzen zuen eta gero hortik pasatzen zen ipuina, ez, ausartzen ez bazen eleberri batekin gero eleberrira, eta orain uste dut, ja, dagoeneko ibilbide hori ja ez da beti egiten, ja, gazteak zuzenean ausartzen dira eleberri mardulekin. Eta azkenean nola ditu izan duzu? Poema liburu bat irakurtzeko jarraibideak, bai. Liburu luzea, baina, bueno, badu ere ironiatik ere, ez? Jarraibideak izatearen kontu hori, tituluan behintzat. Poema liburu bat deitzeko ere aukera dago, ez? Poema liburu bat, zer idatzi duzu poema liburu bat. Ez dakit, autodefinitzen den neurrian, hori, badu. Eta badakit errezitatzea ez aizula hainbeste gustoko, baina sartuko zinateke hemen zatitxo bat eta irakurtzea guretzat? Bai. Venga. Bai, baina ez dakit, ez dut pentsatu zer. Bale, bueno, baduzu minututxoren bat. A ber. Bueno, irakurriko dut, behintzat hasiera bat. Bale. Jendeak, nik enuen espero, baina jendeak gustatu izan zaio poema honi, hau, topatzen badut. Bale. Ze, neure poemak buruz ez dakizkidan ez bezala, ez dakit non... Non daudeko batzuta, bueno, zuk egin eta gero ja, listo. Bai, hau da, Amail ondoren hori idatzitako poema bat, hilda egon ez zaitezen, egitzen da. Ama, egunero egiten ditut gauzak, hilda egon ez zaitezen. Gozaltzen dut aitarekin, gutxien espero dudanean, zure ahots zehatza entzuten dut besteengan. Lan egiten dut, maite mintzen naiz. Ezer ez da, berez makurragoa falta zarenetik. Eskelak begiratzen ditut,
zuk bezala, eta ez zaude. Inor hartu gabean zure hitzak berritzen ditut. Amonari egunero deitzen diot. Zure berri galdetzear dagoela iruditzen zait tarteka. Zurekin egiten dut amets, ama. Gaixo oraindik suspertzeko moduan. Galdu beharrez genuen leian. Eta, sekretuki, gorroto dut, bizitzaz gelditzen zaidana. Ez da oso laia, baina... Baina oso polita, bai. Bai, bueno, nik poema liburu hau ateratakoan, hori, poema guztiak zeuden maila berean, ez? Bueno, nire favoritotxoak izaten nituen, baina poema hau jende asko aipatu didan, ez? Pensatu dut, izango du zerbait, ez? Eta nire ranking personalean igo da, ez? Jendearen feedbacka jasotan. Eta gainera, esaterako gauzak zer diren, orain goatzen naiz. Poema hau egon nintzen kentzekotan. Erali nion lagun bati liburu osoa, ez? Da esan ez dakite, eta gero esan nion, baina kenduko ditut azkenean hau eta hau. Eta esan zidan, hori ezkendu, Igual pertsonalegi zelako edo? Bai, bueno, badaude tematika berarekin beste bat edo beste, alegia, personaleak zirenak ere. Bai. Baina hau ez dakit, esaten oso xumea edo ez dakit, baina bueno, hori ere gertatzen da. Igual zain poetikoa diozu edo. Ez dakit zergatik oso ondo, baina batzutan, lehenago esan dut, ez, bi momentu bezala daudela, ez, poeta idazten ari zarenean, ez, edo gauzak irakurrita, eta gero jendaurrean agertzen den, ez, poeta poseko hori, eta aldi berean, esango nuke, hori, poeta bat, artista bat berez, askotan ez da gai bere burua epaitzeko. Definitivamente, bai. Elkarrezketak egiten zaizkigunean, postureotan ibili behar dugu, ze askotan ez dakigu geure obraz, irakurtzen duenak baino gehiago. Edo oso iritzi okerrak izan ditzakegu, eta jendea... Oso autokritikoak gara batzutan baita ere gure lanarekin, ez? Bai, bueno, azkenean uste dut, finkantzen dugu bersio bat, ez? Zer entzuten dugun, edo zer helarazi nahi diogun jendeari, edo zer mezu kokatu, edo bidali. Baina gero, hortik aparte, oso zaila delako nork bere burua aztertu eta ipaitu eta guztiz ulertzea. Niri beste gauza bat batzutan gertatu izan zaidana da, poema bat ez bakarrik idatzi, bueno, idatzi, gero hortik denbora batera berri irakurri, eta esan, ez dakit oso ongi ulertzen dudan zer esan nahi dudan honekin. Eta halako bat edo beste kolatu zait hemen, nahiz eta nik oso ongi ez ulertu ez, pentsatzen nuelako, arrazoi bategatik idatziko nuela modu horretara, ez? Ez dakit, da... Bai, egia da, eske batzutan esaten duzuna, gauza artistikoa sortzen duzunean, ez? Batzutan ez dakizu nondik datozten gauzak, edo igual oso emozionala denez, igual barrutik duzun zerbait da, baina ez dakizu zehazki nondik datorren edo zergatik, baina ateratzen zaizu, ez? Eta gero igual, gainera, igual denborara ikusita esaten duzu, pues ez nahi zoroitzen ze puntutan nengoen edo nondik zetorren hori, baina bueno, hala izan zen, ez? Eta gainera hori lana eman bartzaile kritikariei ere, ez? Definitivamente, bai. Egin dezatela zerbait, eta... Horregatik egiten dugu, Estela. Bueno, kritikari, akademiko eta hori guztiak, ez? Aztertzeko eta esateko begira, pues... Hau, nola izan zen. Hori da, bai. Eta gero ez zaigu batzutan, baita ere, haiek direla, baita ere, pertsona bat eta iritzi batekin. Bai. Batzutan ere, finkatzen gara asko kanpoko iritzi horietan, ez? Bai. Eta gehien bat txarretan batzutan, ez? Ez dakit zuri nola aiagatzen zaizkizun horiek, edo ja... Hombre, bai. Hombre, kritika txarrek ez dute inoiz, ez? Inoiz ez dara... Bai, gauza txegin bai, edo bai. Baina gero ere, baina beharrezkoak dira nire ustez, batez ere, kultura sendoko toki bat, edo kultura bat, ez? Erkidego bat, edo dena delakoa, edo arte bat, ez? Indartsua izateko behar du, ez? Masa kritiko bat, ez? Eta horrek ere ekartzen ditu bidegabekeri batzuk ere, ez? Tarteka injustua izatea,
ez? Baina gero hortik denbora batera ikustea, ez? Berri ikusi gauzak eta esatea begira, garai honetako pintore hau edo ez, edo emakume hau ez, monigoteak egiten zituela esaten genuen hori, azkenean ari zen zerbait oso berria egiten, ez? Aurreratu zen bere garaiari, ez? Edo etzen aurreratu, baina ez dakit zer, ez? Bai. Ni orain irakurtzen aritu naiz egunotan Silvia Plath hori poetaren novela bakarra, oso autobiografikoa dena, ez? Beirazko, nola ditzen da, kanpaia, orain itzuli berri du. Euskarara? Itzuli dute? Bai, orain gutxi Garazia Arrulak eta Faiarrak itzuli du. Eta da eleberri bat, ez, bere garaian segurunik esango zuten. Ez da historioz. Ja, baina bere garaian ez, emakume bat horrelako... Bai, ez, eta gaine bere gauza manikomiotara, ez dakiz ze, bere buruko gozerak. Eta horren berriz hartu eta esaten du. Bueno, begira, literaturaren historia bide honetatik joan da gero, etzen hain gauza zorroa izaten ari. Ze pena batutan hori gertatzen dela, artistak hori da, Londoren, ez? Haiendako diot. Garai batean, asmakizun on bat zegoen, gauza oso ondo pentsatua zena posteritatea, ez? Artista bat, nahiz eta gozez egon, arrakastari gabe, ez? Maitasunik gabe, ligatzeko ere idazten da eta horrelakoak. Baina pentsatzen zenuen, edo altzen nuen pentsatu. Bueno, behintzat garai batean etorriko da eguna, ez, hau guztia baloratuko zaidana, ez, posteritateak salbatuko nau. Baina orain gauzak posteritaterik, ja, bakizu ja mugatu dela, ez, orain gauza, arrakastak izan behar dela momentuan, eta norberak bultzatu behar du, eta bilatu behar du, eta autopromozionatu, eta sare sozialitan ibili, eta nobedaden mailetatik erortzen den liburuak, alegia, ez, hortik apaletegietara joaten direnak ja... Akabo? Bai, akabo, ja astu egiten dira, hortik 6 hilabete gertatzen delako, ez, mendik 6 hilabetera ateratako zerbait, esaten du baina hori. Soleto eratzen da, bai. Edo aurki ezin, edo ez dakit zer. Bai, egia da. Biziari gara momentu oso instantaneo bat, eta bai, egia da. Baina, bueno, ez? Ohitu barko gara baita ere garaietara, ez? Azkenean, bueno. Bai, beste remediorik ere ez dago. Hori da, bai. Zu, orain garaieta hitz egiten eta nola gustoko duzu irakurtzea? Fisikoki edo e-bookek eta horietakoak gustoko dituzu? Bueno, nik oso berandu eskuratu nuen e-book bat, paritu zidaten bat, eta hortik irakurtzen aldut, baina egia da paperean jarraitzen duela gehien bat irakurtzen, ez beti erosita, ez, paperak toki asko okupatzen duelako, eta bere prezioa ere ez da beti merkea, baina, bueno, hortarako ere liburutegiak daude, eta liburutegi badute gauza bat, eta da epe bat jartzen dizutela, eta garai honetan, ez, batzutan zaila da denbora aurkitzea zerbait irakurtzeko, ez, eta... Behartzen zaitu, ez? Bai, behartzen zaitu, ze, bakizu, itzuli behar duzula hortik aste batera, bira edo irutara, eta nik batzutan behar dut akullu hori, ez, epetxo bat. Baina, bueno, ez daukat arazorik zerean bestela irakurtzeko, papel... E-bookean edo online, bale. Eta esaterako garai batean, oso gaizki ikusita zegoen nire gremioan, papere ordenagailuan idaztea. Hori galdu barri zuen baita ere. Ze, bueno, novela bat edo artikulu bat ulertu dezakezu, ez? Luzeagoa da, eta gizere. Eta zuzenketak egiteko orduan. Eta, baina nik, hortik, bai apuntatu nintzen ni ordenagailura, ze ordenagailuan, bai egin dezakezu. Nik poemak idazten ditudanean, ez da inspirazio kolpe bakar batean bateko gauza, ez, bueno, batzutan izan daitek, eta ez, hasi eta egiten duzu poema osoa, eta gero ez duzu koma bat ere ukitzen, baina gertatak izuke ere ibiltzea, ez, borratu, eta aldatu tokiz, eta ezakize, pena da, gero atzera egiteko aukera gutxi dago dela bertan, horrela, ez? Claro, borratu duzu, ez? Eta batu baduzu zerbait, eta gero berreskuratu nahi baduzu, zaila duzu horrela, baina ni ez zait
importa. Bueno, eta horrezten dugu papera. Bai. Bueno, bai. Eta, bueno, beti eraman dezakezu zerbait apuntatzeko, eta garai baten eramaten nuen behintzat horrela, ez? Libretatxo bat, baina orain ere mobilean apuntatzen ditu, hola, buruatzen zaizkidan. Baduzu zurekin bakarrik WhatsApp bat? Bai, ni ere, marabila. Hori da, badazkat bi. Bi? Bai, nire buruarekin haserretzen naizenerako, bestera pasatzen nahi. Marabila. Bueno, teknologiak ere bere gauza honak ditu, azkenean, bai. Bueno, bai, ez diogu ezertz esan behar, ez? Eta gero diozu baita ere zu, bueno, nafartarra zara, baina Madrilen bizi zara. Bai. Eta hori baita ere da, bueno, idazle lan horiekin lotuta dagoen zerbait, edo da beste kontu bat zerbait? Ez, bizitzakara eraman nindun, ez? Bai, orain 10 bat urte, joatea erabaki nuen, ez bereziki ezergatik, ez lanengatik, ez ezergatik, baina, bueno, hor nago, segurunik hemen egin nitzaken gauzak egiten, baina beste distantzia bat egin, eta, bueno, ni distantzia hartzea uste dut gauza ona dela. Uste dut, Nafarrago edo sentitzen naizela kanpoan, hemen egongo banitz baina. Gertatzen da, askotan, ez? Hemen nazkatuta egoten zara, ez? Zenbat gauza eta... Bai. Eta inspirazioa eta tokiek edo bizizaren kontekstuak ematen gizu inspirazioa edo nola inspiratzen zara? Hau da, zein da zuen inspirazio iturri hori? Bueno, ze esango dizut, bai, mugikorra eta aipatu dugu, sakeleko telefonoarena. Batzutan, kalean zabiltzala edo ikusten baduzu zerbait deigarria, nik hori eguneroko gauzek inspiratzen naute, ikusten baduzu gauza zerbait deigarria, kartel bat ez dakit nolakoa, ez dakit zeren, argazki bat ateratzeko bulkada sentitu dezakezun modu berean, niri batzutan bulkada horiek ez datozkit irudiekin, baizik eta, hitzekin, edo irudi bat, bueno, hitzezko irudi batekin, etorkitzen zaizu behar bada batzutan, hola, guarda bajua duzunean, etortzen zaizu esaldi bat, edo entzuten diozu ondokoari esaldi bat, eta buelta ematen diozu, eta esaten duzu, esaldi honi argazki bat aterako nioke, baina ezin dudanez, apuntatuko dut. Eta hortik tiraka, esaterako hemen agertzen den lehenengo poema, erorkizun deitzen da, eta da horrelako egoera bat edo sensazio bat eduki nuena, obretan zegoen eraikin baten aurretik pasatu, eta bakizu zer gertatzen den, zerbait portal bat berritzen ari denean, sentitzen duzula olako oskirri bat, hola, haize fresko, haize bolada freskotxo bat etortzen zaizu. Eta sentitu nuen hori, eta gelditu zidan irudi hori, esatea. Eta hotz hau nondik dator, ez da berdin gertatzen portal ireki normal batean, batez ere da obretan dagoenean, edo berritzen ari denean. Eta pentsatu nuen zerbait funebrea zela, zela eraikina hilzorian balego bezala, eta zuk sentitzen duzula, heriotz baten, hola, atxa, ez dakit nola. Eta irudi hori, egiten alnuen pasatzen utzi, jende askok pasatzen utziko ditu horrelako burutazioak, pasatu, ze mal rolloa eman didan honek, baina nik esan nuen, ohitura duzu, idazten duzunez gero, hori gaina hala egingo nuen seguruena, mobila atera eta idatziko nituen sensazioa, ideia eta gero hortik, sortzen duzu. Bai, lantzen zoaz ideia muin hori eta horrela. Interesgarria, bai. Beraz, nahiko sentsoriala zara baita ere, ez? Osea, ezain igual... Bueno, gero... Denetarik dagoen. Bai, denetarik. Ze batzutan dira zure buruarekin pentsatzen dituzun gauzak, edo... Ez dakit, hola, gauza kontzeptualagoak eta... Baina pizgarri bat egon behar du. Aurrekoan, Castillo Suárez egon zen, bera ere poesia idazten zuena, eta hitz egin zuen memoriari buruz. Eta bera nola, askotan oinarritzen zen memorian sortzeko. Zure kasuan ala da ere, erabiltzen dituzu
bueno, hori, bizitako memoriak edo. Memoria, baina, hola, garai batean zuri gertatu zaizun zerbait berreskuratzea, zentzu horretan? Nik uste dut, bai, horri buruz ari zela, ez? Bai. Bai, nik, bai eta ez dakit, nik, claro, memoria. Nik denboraren kontrako gerra batean gaudela uste dut, ez? Eta denbora bere alde daukan arma potentenetako bat segurunik da astura, ez? Gauzak astuko zaizkigula, gu ere astuko gaituzte, ez? Eta neurri batean nik horren kontra idazten dute, neure memoria faltaren kontra ere, ze nik naiz memoria handiko persona bat, nik gauzak ez baditut segituan apuntatzen eta hortik mugikorratera eta berehala apuntatzearena, ba hori galdu egiten ditut. Hortik ere jendeak hori oso kuskuxero fama jartzen zidan garai batean, eta nik oso gaizki eramaten nuen, ze nik berez, nuen beste, hori, gainere jendearen bizitzarekiko interes gehiegirik, baina nik konturatu nintzen digo, nik gauza kontatzen ditut, ikusi ala, neure memoria externalizatzeko modu balitz bezala, ez? Zuri kontatuko dizut, gaur ikusi dudala ez dakit nor, badakit nor, ez dakit zer, eta zerbait egiten, ze bestela niri astu egingo zait. Ez da egitasun bat oraindik, baina hala da. Gero, klaro, Castillok bere poemetan ere tokietako memoria eta pensatzen dut, bere azken Alaska poema tegian behintzat, baina nire poemak ez dauda inbeste lotuta toki jakin batekin. Nik uste dut, takit nola esan, autonomoak edo semobienteagoak dira. Ez dut uste hau irakurri eta jendeak esango zuen, baina nabari da Burlatan idatzi ditula edo Madrilgo ez dakitzea auzotan. Gehiago dira personalak. Burlata aipatu duzu, zu ere oraindik Madrilen bizi zara, baina bai duzu horrelako lotura bat, ez? Burlatarekin eta egiten duzu hemen ere lanak, ez? Bai, irakurle klub bat edo beste zuzentzen dut eta hori aprobetxatzen dut aitzaki bezala etortzeko hona, naiz eta berez ere etorri beharko nuke, ez, famili kontuengatik eta bestela, eta mediko kontuengatik eta baina bai erabiltzen dut hori, aitzaki bezala eta hori, hilean behintzat aste bete bat ematen dut hemen eta batzutan jendeak esaten du, ezingo zenituzke gauzak, ez? Gauza guztiak aldatu horra eta zure eginkizunak ere, baina niretzat, ez dakit, gustatzen zait joan etorri horretan ibiltzea, oraindik, ez, garroio bidea ez da ingarstia neure buruari ez permitetzeko bezala eta gustatzen zait, ez, hemen nagoenetan, ez dakit, freskatu bezala edo haize berritzen naiz eta bertan egonda ere gauza bera gertatzen zait. Gero horrek baditu bere alde txarrak, ez, etxe zeini deitu ez duzula oso argi. Justo hori, bai, ze 10 urte baldin batean nire kanpoan bizi izan naiz, bakarrik 5 urtez, baina bai, etxearen kontzeptua sortatu zen oso interesgarria niretzat. Zein da nire etxea, eta batzutan, ez nekien zein zen nire etxea, eta batzutan biak ziren nire etxea, beste batzutan ez da bat ere, ez? Nik arazo bat daukat horren inguru horrekin itzuli aditzarekin. Nora itzultzen zara? Ez, eta noiz ari zara itzultzen. Ez dakizu, itzultzen ari zaren, ez? Hori, bidai txartela lehenengo erabiltzean, edo bigarrenean, edo bueltako txartela erabilitakoan. Noiz ari zara itzultzen. Bueno, eta ni, ez definizio hori naiz eta batzutan kezka, ez dakit, asaldagarria izan daiteke hainbat jendearentzat, segurtasuna behar dituna. Nik ez dut hainbeste segurtasunik beharrik, ez? Da, zorabio moduko bat, ez? Itzultzen zara, berri zara itzultzen. Bai, gustora zaude, ez? Horretan, baita, dualismo horretan edo, ez? Ematen dizun horretan, ez? Ez duzu zure burua nonbaiten fikatu behar eta hor bakarrik bizi eta hor bakarrik egin zure zirkuloa, ez? Eta gero bidaiatzen kontua ere,
etekin asko ateratzen altzaio. Ni hori, orain ez daude, distantziak ez diraina handiak, eta ez duzu beste denbora galtzen garraio bideetan. Batzutan ez, Madril barruan denbora gehiago pasatu aldu, gehiago ez, baina denbora asko pasatu alduzu toki batetik bestera, metroan eta hori da fama. Eta batzutan nabaritzen duzu ez, hemendik hona hartu duan denboran, ez, Iruñetik edo Berriozarretik edo ez dakit nondik Donostira joan niteken. Eta hori pixka bat zaten, jode, ez, zer da distantzia, ez. Baina nik ez dut arazorik hori, denbora bidai luzeekin ere. Gainera igual hori baita ere idazteko ematen dizu kriston aukera, ez? Bidai horietan, izan daiteke kriston aukera. Bai, deskonektatuta zaude, lanerako aprobetxatzen dut. Ez idazteko, idazteko bai, baina ez poesia bereziki. Baina, Castillok esaten zuen garai batean, nik entzun nion aspaldian, uste dut bere ikasle edo ibiliko zen Gasteizen. Bale, izan daiteke. Edo ez dakit zer, baina ez zuen berarentzat poesia zela, Gasteiztik Altsasurako autobusa. Bale. Bertan, ordu asko pasatzen zitulako berak, ez dakit nondik norako autobusa, baina autobus bat zela, bai. Eta hori, horregatik zela berarentzat poesia hori. Eta gero nik jakin nuen, hortik denbora batera, ez dute egiaztatu, ez naizelako bertan egon, baina gaur egungo Grezian, eta gaur egungo grezieraz, autobus zerbitzuari metafora deitzen zaiola. Bai? Metafora, klaro, greziera klasikoan eta gaur egungoan metafora da toki batetik bestera eramaten zaituna. Bale. Ez? Bai, hala da, hitz ez da, hori, garraio, ez, hori transportea, edo transportatu egiten duzu ideia bat bestera, ez? Bai, hori da metafora egia da, errekurso bezala baita ere, ez? Eta hori, garraio bidei hala ditzen omen. Nik egiaztatu nahi dut, ze ez dakit oso politegia da egia izateko. Egia izateko, gero bilatuko dugu Googleen. Baina igual baita ere batzutan interesgarria da ez, imaginario horretan bizitzea eta konprobatu gabe, pues ni erosiko dut ideia. Bai, hobe dut, lehenago konprobatzen badut, ze bestela ikusten dut nire burua Atenasen joango banintz, ez mundu guztiak galdetzen. Non dago metafora? Non dago metafora bat hartu nahi dut. Eta uste dut, hori, konbeni zaidala lehenagotik argitzea. Bai. Zein da zure lana berez? Osea, zu idazten duzu, baina zein da zure lana berez? Bai, ni berez hori... Ogibidea, Bai. Nik hori, bizibidea ateratzen dut toki askotatik, baina gutxi gora bera denek badaukate ez, honekin zer ikusia, berrian eguneroko zutabe bat idazten nabil, aspaldidanik, 10 bat urte ere daramatzator, gero itzulpenak eginez, bestelako hori artikuluak eta, baina batez ere hori. Eta izan ere azken aldian ikasi dut jendeak, hori zagun berriek galdetzen dizutenean zertan lan egiten duzun, oberena daudala, itzultzaia naizela esatea. Hori da senzilloena, eta segurunik Haziendak gauza bera usteko du, ez? Hori da, ez? Hori da, igual ingresorik handiena, ez? Baina gero... Pensatu beharko nuke ez, baina bai, itzultzailea, gaina jendeak halako galderak egiten dizunean, uste dut, ahalik eta erantzun senzilloena nahi izaten du, ez? Esaten baduzu abokatua, medikoa. Baina, tik. Bai, edo idazkaria. Behar bada ez dizute galdetuko idazkaria, non? Zer administratzailea, non? Eta horretaz bizi zara, ez? Eta horrek diru ematen dizu? Bai, esaten baduzu, bai, itzultzaileak badu bere gauza, ze, klaro, jendeak galdetuko dizu gero, ze hizkuntzatik, ze hizkuntzara, eta Madrilen edo kanpoan egon ezkero, euskera esan eta behar bada hortik hasiko da, ez, hor tema bat. Bai. Bueno, orain euskera esan didate Espainia mailan, ez? Eta euskaldun kultura eta dagoela incluso fetitxizatua, ez? Pixka bat. Hor badago hori interes bat, ez? Hasi da, ez? Bai. Bueno, zineman ere, ez? Asko sartu da eta nik uste dut, bai, esaterako Irati pelikula Madrilen ikusten egon nintzen jatorrizko bertsioan eta hor
beteta zegoen eta euskaldun gutxi egongo ziren. Eta, begira, ze gauzak, garai, ez? Jatorrizko bertsioan euskeraz ikuste, bai, Espainian, duela ez dakitzen bat urte. Hemen ez dakite toki guztietan jarri zuten jatorriz gainera? Nik uste bi aukerak zeudela. Batzutan bakarrik jatorrizko bertsioa eta beste batzutan biak. Edo bikoiztuta edo. Bai. Baina bai, hala dago, bai. Bueno, pues badut beste galdera bat zuretzat, baina hau ez da nire galdera izango. Zer egiten dugu joku bat, eta horreko gombiatuak utzi dizu galdera bat, gero zuk idatzi beharko duzu galdera bat hurrengoarentzat. Jakin gaben orden, baina badakizue hori artearekin ikusia izango duela edo loturaren bat. Eta zure kasuan, hau esan dizute. Asteburua pasata, zer sentitzen duzu astelenetan? Bueno, astelenetan astelena sentitzen da. Ni astelena gustatzen zaizkit. Bai? Beitu? Bai, zeni errutina gustatzen zait. Beitu? Gauza, tipo aspergarria ematen dut hori esan da, baina... Bueno. Ez, baina ni errutina, ez dakit, niretzat konfortablea da jakitea, ez, berriz... Karo, gero nik ez dut bulego batera joan behar. Claro, eta behar bada asteburuetan, behar bada lankarga gehiago eduki dezaket, entrega zea bate baldin badaukat edo bestela, baina astelenetan jende guztia, jende normal guztia lanean eta eskolan daudela eta ez, gauza, jendea lasaitu bezala egiten da, toki asko itxita egoten dira, ez, toki asko, tabernak eta ez, deskanso eguna izaten delako. Baina ni astelenak gustatzen zait, bai. Beraz, asteburu pasata nik poza sentitzen dut. Pues behitu. Bai, ni hasierak gustatzen zaizkit. Esaten dut, bueno, beste aste bat. Bai. Bueno, gainera ere ez dakit, baina zure kasuan imaginatzen dut egiten duzun lan hori edo gustoko duzula, ez? Eta igual ez duzula hain errutina finkatu bat, non hori da, ez daiteke ostiralera fabrika batean 8 ordu eta gero asteburua nire gustoko ditudan gauzak egiteko, ez? Zu igual, naiz eta berriarako idatzi itzulpen bat egin edo zure poemak edo dena delakoa, plazerra ere sentitzen duzula, puntu... Bai, hobia bihurtu zure bidea, ez, neurri batean. Hainbeste da hola, non, batez ere nire arrebak, baina, bueno, beste lagun batzuk ere esaten didate, nik nire lan edo lan egin behar dudala esaten didanean, ez, zerbait esan eta ezin dut, lan egin behar dut, irri egiten didate aurpegira. Zuk lan, baina lan aditzen diozu horri, bai, bueno, bai. Bai, askotan nire ere gertatzen zaite, batzutan hain, plazerra sentitzen duela ikusten duten, ez? Horreri lana deitu altzaio, bai, bada lana. Bueno, baina... Eta nire mendekua izan daiteke, horren kontra nire mendekua izan daiteke, ni astelenak gustatzea, ez? Jende guztia maldizioka, ez? Arreba barne eta nire lagun horiek guztiak barne, hasiko dira, astelena, ze putada, bihar astelena, nire esan, bueno, bihar astelena, ondo, beste egun bat. Egun lasai bat, ez? Lan egin alizateko edo deskansu hartzeko egunon bat. Eta gero, egiten zaizu zaila batzutan, aisialdi eta lanaldi orduak edo ezberdintzea. Hau da, ez? Bai. Bai, nik neurri batean bai, Gau, ni ordenagailuaren aurrean lan egiten dut, eta jende askori gertatuko zaio gauza hau, ez? Artista izan edo ez, eta nola lana eta aisialdi askotan toki berdinetik etortzen zaigun, ez? Hori itxialdian gertatu zitzaion jende askori, ez? Bai, telelanarekin. Orduan bai kostatzen zaizu gehiago deskonektatzea, ze lesail bat ikusten ari zara, eta gero hortik minutu batera, edo YouTubeko bideo bat ikusten ari zara, baina gero email bat erantzun behar duzu. Baina bestela, bai, aisialdia ulertuta deskonektatzearekin, ordenagailua itxi eta kalera ateratzearekin, ez? Gero kalean ere alerta egon beharko duzu, ez? Urrengo egunerako zutabe baten gaia bururatzen zaizun edo, ez? Edo erraten duzuna, ez? Azkenean igual pasatzen zara portal batetikan, inspirazio bat etortzen zaizu eta idazten duzu, orduan hori baita ere lana da, ez? Baina, klaro, aisialdia ere izan daiteke. Bai. Claro, nik neure poemak esaterako ez ditut bilatzen, enaiz jartzen, egingo dute, bilduko ditut indarrak beste poema liburu bat egiteko. Etortzen zaizkit, ez? Oparitxo batzuk balira bezala.
eta gero pilatu, ez? Eta alegia hori inspirazio momentuek nik lan bezala ez nituzke zehatuko. Ez dakit. Interesgarria hausnarketa, bai. Pasatuko dizut zuri hemen arbela, eta zuk izango zure aukera, orduzu ezabatzekoa eta klariona, ez dakita llegatzen zaren. Bai. Bueno, eta zure liburua ere, kokatu nonbaiten, hor gure platoa hornitzen geratuko da. Bai, begira ikusten ari naiz aurrekoenak. Bai, imazutziko. Lehenengo planoan egon dadila. Eta orain... Orain txertan, aloloko. Eta jakin gabe nor etorriko te den. Bai. Horrek ere badu bere xarma. Bai. Ez? Zezkenean, bueno, denetarik izan dugu gainera, hemen. Bueno. Ez du izan behar zu. Bai. Nahi duzu? Buratu. Nire letraekin gainera. Ikusten ari zait. Bai, baina gero irakurriko duzu, lasai. Perfecto, irakurriko dugu. Zein izan da bururatu zaizun azken ideia zoroa? Perfecto. Oie, oso interesgarria. Galdetuko diot, urrengo gonbidatuari. Bai, Ikusiko dut. Karo, zure elkarrizketa eta bestearena. Jakin gabe zein izango den jakin minez galditu nintzelako. Nik nuke jakingo zer erantzun, horregatik egin dugu galdera. Ja? Nik ere bueltatxo ematen marko nioke asuntuari. Baina bai, oso interesgarria. Eskerrik asko, Angel, hau izan da dena. Eskerrik asko zuri eta oso interesgarria. Honak hartzeagatik. Eta zorte hon, zure proiektu guztietan etorkizunean, eta... Eskerrik asko, bai. Izango gara hor erne. Esker.